Kaixo, Barri, ze berri? Zara berri. Gailikoz, zer egin behar diguzu gaur hemen, Barri? Bueno, landara naiz ez gero, dakizuen guztia bezala asko pile bat gustatzen zaigu kantatzea. Ero berso bat, zortxiko handia edo marko txikia nahi duzun bezala. Gero egin dugu segidilla gubillo, bukaera. Seka lanpere. Bueno, Barri, zurea da mikrofonoa. Aitorpena txiki bat egin behar dut, hasi baino lehen. Urte asko dramaten den, eta agian nire gailikoaz galtzen ari naiz. Eta horrezaketik, Axola ez bali bazaizue, txulete pixke bat azteko. Ego, nahi bali badazue parte hartzea pixke bat, bost hitzak erakatziko dizuet. Aber, ea egingo dugun, Zeren artean, pizka. Berotzeko amendea. Hori da, falta da. Oro. Xe do. Va avalya. Oro. Xe de va avalya. Primero, Osman da va. ¡Chalo, pero más suelta! ¡Qué maravilla! Ahora soy ahora. Así boga. Oro she ava avalya. Oro she ava avalya. Oro she ava avalya. Anisher chaptan taurik chalavadra. Oro she ava avalya. Oro she ava avalya. Oro she ava avalya. Anisher chaptan taurik. Is buierina verter bechem, maramjam bjoeder chapten. Tagranja vele chapten walja. Is krigbe pasna gaula. Askenadis. Oro shedava hawalja. Oro shedava hawalja. Oro shedava hawalja. Anishem chapten taurik. Bola macam macam mau film rumah tua aja mau aja. Main itu kan tidak tu, wassalam. Eskerrik asko. Itzein Wolof, teranako hizkuntza. Eta gauza asko kontatu dizkigu. Tartean, terankak, badakizu ezin izan egin terankak. Kanpotarrei ongietorria egiten die. Zure izena falu da. Zenbat urte dituzu? 23. Eta zenbat urte damazkizu Euskal Herria bizitzen? 4 urte. Norekin bizi zara? Aitakin. Zer izena du? Bala. Zurekin ibiltzen da lanean, ezta? Bai. Eta nola, zertan egiten duzu lan? Lana, zertan egiten duzu? Azokan lan egiten dugu. Azokaz, azoka. Zenbat herrietara joaten zarete? Asko. Esan izen batzuk? Zortzi. Lasarte... Orio. Zer gehiago? Donosti. Arzolan. Zestoa. Gaur etorri da honea, eta egita joata zestoara, bakarri. Zer moduz Euskal Herriak, ondo? Bai, ondo. Jatorrak ea? Bai. Guapo, baina jatorrak ere bai? Bai. Zer asmo duzu aurrera begira? Euskal Herriak bizitzea edo Senegal, bietako bat. Zerua batzen gaitu, baiet? Zer moduz, maiten ditu zara hemen edo? Ez. Zergatik ez? Ez du. Esan. Leheno esatik ez dagoela pajabeo. Bat da, Ipar Norvegiakoa da. Eta 2001 urtean kotxe istripuan hil zen. Eta poeta, musikaria eta aktivista politikoa zen. Elur Orreinak astea lanbide zuten mundutik dator. Eta bere inguruko jendea nomada da. Poema honek adieratzen du bere etxea ez dela leku zehatza,
baina bere bihotzean dagoela. Norvegia legeek ez zuten lurrari buruzko samien konzeptua errespetatzen. Eta bere poemak honi erantzuten. Bere eguzkiaren araba zara. Sartuko duzu eguzkian gure poltsatxuan. Balbita hiru! Eskerrik asko Linda! Opa Linda! Hemen dauzkagu kalabazak, azenarioak eta melokotoiak. Baina laranjak, nondik ekartzen ditugu Euskal Herrira? Valentziatik, bai hoxe! Eta Valentziaren bada Països Catalans. Eta Països Catalansetik etorri zaigu! Nuria! Apa Nuria! Kataluniatik Euskal Herrira noiz etorri zinen? Noiz? Orain dela urte bat eta erdi. Urte eta erdi? Aizuta, urte eta erdi ikasi alduzu euskaraz hitz egiten. Bai, egunero, irorduta erdikin, bai. Zer fuerte. Eta ametsak ere euskaraz hitz dituzu? Batzutan bai. Osato. Bueno, zer duzu gaur guri emateko, eskaintzeko? Ekarri dizuet poesia bat, eta irakurriko. Osato. Al meu país es tan petit que quan el so se'n va dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna, que potser sí que exageren, però tant se val. És així com m'agrada a mi. I no sabria dir res més. És així com m'agrada a mi. I no em sabria dir res més. Aspalditik ezagutzen dugu elkar. Zenbat urte, Gladys? Urbildu, Bai, kaixo egunon. 18 urte. Non ezagutu genuen elkar? Gogoratzen ari izan zen aurkeztu kulturetxean. Eta zer da? Zeuden aurkeztu izan baina ze guztiak eta nire zimerekin nintzen hori ikustea. 18 urte pasadia eta hoinik ez nahi zure begiekin ahaztu. Me llama mucho la atención y es que hablan muy suave. Sé que melosos que sois los ecuatorianos, ¿cómo habláis? Todo en diminutivo. Encima le decía a mi hijo, venga a tomar un juguito de naranja. Y dice, amoña, que no se dice juguito, zumo de naranja. Bueno, pero es que hablamos así, un cafecito. A ver, pero con unas pastitas. Cojan un poco de quesito, otro cafecito más, todo es en diminutivo. Beraz, Gladys da. Gladys nun hizkuntza han. Joaten den tokira, bertako hizkuntza ikastatu. Txalo bero bat, aleitzat! Zuk nintzen diguzu, Sahawieraz. Hasaniaz. Dala, Saharako hizkuntza. hori da. Bueno, السلام عليكم، صباح الخير. أنا اسمي خديجة بنت محمد سالم ولد الحاج مبارك. أمي اسمها قرود سيريثة، راهي قاعدة لهين بينكم انتوما. اليوم جيتهم باش نقول لكم شيء على قضية الصحراء، وباغية نشكر الشعب الباسكي على المعاونة وعلى الاستضافة اللي قعدتنا فيها 35 سنة. bueno, nire izena hori garazi Haji Mbarak da, nire aike Sahara raza, nire ama Gurutze Irizar euskalduna, hemen gukin esaita dauna gaur. Amak bizitza emantzian eta euskera emantzian, txikitatik naiz eta Saharan bizi izan, euskera zitzeientzian, eta horrekatik, hemen gontzako behar bada igual zaila izan da gauza bat, eta euskaltegik eta urratxak eta gatxinskizko eta hitz hori danak ingeizte pasako lehen bezala, nik behintzat abantailo hori izan dut, eta amai eskertu bat zailen gauza bat egin, da? Ez duitu diskutatu, zutakoa, hanka eta eskuetan, gorputzean daldara. Nire bihotza raupaka, aider gradoa, elkarrekin orkadana, margotu dugunean, nire izena.